ospakizunen, familien, oparien, janarien, ospeitzen eta desireren denborara. Hala eta guztiz ere munduan ohitura desberdinak daude eta era desberdinetara ospatzen da. Ikusi ditzagun adibide batzuk. Errusian eta Ukrainan Gabonak urtarrilaren 7an ospatzen dira. Gainera, Errusian eguberria neguko festibala bezala ospatzen dute. Urtarrilaren 6an 12 plato tipiko jaten dituzte eta gabuzka eta opariak umei banatzen diena. Bulgarian, laterren zenbakia bakoitzia izan behar da. 11, 9, 7 eta janaria vegetariana izaten da. Errumanian aurrek Gabon kantak abestu eta kondairak kontatzen dituzte kaletik. Haien otorduko janari espezuena ondo garbitutako eta esatuko zerzik bat da. Italian, Espainian eta Portugalen jaiotzak jartzen dira etxeetan. Gainera, Italian ez daukate Santa Claus, baizik eta Befana zorikina. Bestalde, Espainian zuberia jateko ohitura egoten da. Inglaterran, Indioian ere larrubetea jaten dute eguberrian. Irlandan, botella bat gire eta zutazko brazaleta bat uzten dute santak oneginetan. Islandian, 13 abuztuak arduratzen dira opariek ezetatik banatzen. Polonian, 12 plater janari desberdinekin jaten dituzte, Gabonetako afarian. Plater bat urteko hilabete bakoitzeko. Katalunian, kabazio daukate. Makinekin jotzen dute enbortzazio hau eta honek okarizkia kanporatzen ditu, adibidez gozotia. Kaganueta